Nafarroako gobernuak, Nafarroako Kirolaren Institutuaren bitartez, Kirolarloko bitartekaritza bulegoa aurkeztu nahi du. Kirolaria, arbitroa, entrenatzailea edo kirolarekin zerikusia duen edozein pertsona bazara, eta informazioa eskatu nahi baduzu, protokoloak ezagutu nahi badituzu, bitartekaritzako laguntza eskatu nahi baduzu, edo balioen arloko prestakuntza jaso nahi baduzu, zatoz Kirolarloko bitartekaritza bulegora. Kirolarloko bitartekaritza bulegoa, Nafarroako Kirolaren Institutuak doan ematen duen zerbitzua da, eta hartan laguntza jasoko duzu konfidentzialtasunez, inpartzialtasunez eta neutraltasunez. Bizitzan kirolean bezala.